Ze txikia hemen goitik. Ze txikia. Bueno, badatoz debagoienan jaiak, lehenak Pentekosteko jaiak dira, Bergaran, eta ematen duenez hemengo herritarrek badute gozatzeko gogoa. Arratsaldea Bergara! Badatoz Pentekosteak, aurrera! Eguna! Zeiek esaten zazkugun ondala goita dozurte, taldia sortu duenean, gaur txupidazioa botatzeko goera eukengo dituela. Jarraitu dezagun dantzatzen. Xirondo taldeko gurasoek egin dute hemen paella da bat, eta ematen duenez oso goxoa dago, baina goazen hemen dago Carlos paella egiten, etorri. Zurekin gauean, salbatu nazazu, azken unean. Apa, Carlos, zelan? Ondo. Zer da guztia, saldu, Carlos? Paella. Eta zuk egin duzu edo nork egin du hau paella guztia? Nik egin dut, bai. Eta zer dala eta iruditu zaizu idea ona hau paella guztia egitea eta hau dena egitea? Oso ona, idea oso ona, bai. Ze osagai erabili dituzu paella egiteko? Bueno, gaur badago paella vegetala, baina, esparrago, zeta, boletusekin, eta bi paella valentziarra. Oiasko, saieska, tomatea, baina, garrofo, azafrana. Aukera de todo dago hemen, aukera guztiak. Bi aukera. Vegetala eta paella valentziarra, bai. Eta goxua do edo? Bai, oso. Gaur ez dugu denbora galduko, erotu nahi dut zure alboan, penak astu dantzan astean. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani hemen korapilatuta. Itzali zazu argia eta igo volumena, zutani bakarrik eta kantu hau ezurreta. Salto pizkato, ze! ¡Ey! ¡Vamos! La tengo pendiente al phone, quiere mucho y le gustó, pero yo no tengo de eso, así que búscate otro amor. Para yo soy ganador, loco, yo no tengo opción. Culpa de mi ambición, para el tonto que me tiran de él. Sigo lo mío, no busco problemas. Ya me llamo cuando busca en mi frío. No me estoy consigo recto, pensé de la familia del rey flow violento. Un madero en el concierto, no más de uno para sentirlo más lento, wow. Y eso que no estoy pegado, eso que está molestado, yeah. Uno de verde con rap. La gente pide que lo cante, yo no soy rapero, solo ocupo arte. Me muevo como N'Golo Kante, fuera de mi barco como algunos cantes. No cantan, solo dan el cante, flow infectado como tiempo delante. Al primer intento se te va la cara, yo vivo tranquilo, contento mi pana. Entra Recife en el bombo, aquí vende fluidez con el beat haciendo tropo. Locos no queremos tongos, aquí llega bonito, no te creas que eres Tony Cross. Disfrutando como tontos, haciendo maravillas en el beat como unos locos. Suastos ahí me foto, pa' ti soy el capo pero pa' allá soy po. Si no aguanta la presión es porque no para. Chicos llenos de ambición, vertizando gara. Llenos de imaginación, con las cosas claras. Hoy las luces de neón brillan por Vergara. Tengo una
la táctica. Nos vamos pa' mi casa para practicar. No te voy a lastimar. Fumando me indica que eres activa. Ella es activa. Me dejo tocado porque es mágica. De forma drástica. Junte de cinturas y la elástica. Son las 6 de la mañana y no sé ni dónde estoy. Solo veo imágenes a trozos locos que pasó y hoy. Sonido que me lleva fueron fruto de plano. Estoy en el after hoy. Y pa, que ya voy a acelerado, indomable como el M con los ojos colorados. Y pa, mis chavales me le queman apoyado, que yo siempre sigo recto, que no voy a pegado. Y dale que lo parto, no me pueden ni con puto guiarato. A la hostia porque ya estoy harto, pero ya llegó la de subir de rango, Salgo a la ventana con el capo, se nos va la hora de igual estamos grabando. Tanto para cantar empezamos hablando. Con el HR lo estamos cocinando. Esa mami cosechando al blanco. El futuro ni tanto paso por el tango, paso. Esa que solo me está tirando. Nunca sentí pecho porque de mí estén hablando. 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 No me puedes ni con puto guiarato. Soak me foto. Pau. Eskerrik asko benetan. Bueno, gaur bakai hau txapelketan goz, eta ematen doanez, jende asko apuntatu da gaurkoan, hemen Bergaran, eta 31. edizioa da aurtengoa, baina aurten gauza berezi batekin gatoz izan ere, edozeinek parte hartzeko aukera du, eta badaude hemen lehen aldiz parte hartzen ari diren batzuk, beraz goazen badaukagu zer probatu eta. Etorri! Berriz ere, zuri buruz idazteko zuan dizurrunetik ardura barik, nizakin gabe hemen zer duzunik hain bizita hain gurben nire raietatik minik abeies egin. Bueno, 31. bakaia lehiaketa edizioa, zuria zenbagarrena? 6. guztun dut. Eta inoiz irabazi duzu lehiaketia dela? Bai, bi aldiz irabazi dugu eta beste behin bigarren gelditu bera. Egia esan, bakaioa da rezeta bat edozein olixokin eta berakatzekin ondo ertetzen dana. Lehiaketean esaten digute pikanterik ez erabiltzeko, baina bestela etxean normalian pikantia erabiltzen dugu. Eta hemen ere igual eskutuan botatzei dozue pikantia. Ez da. Formala. Aurten lehengoko aldixa, eta zer dala eta apuntatu zeate aurten? Bueno, elkartietatik aparte apuntatu zeikela eta anima bengitzen. Haizetan zabizen hemen harrapo dizugula. Pilpila eta lortuko bebe, hemen saiatzen bintze Saltzia hor, potolo. Ligatzen dan, Gabien ez doen hain. Lehenengo gure asmo izaten da, afaritxa prestau. Gero kuatraina jateko, eta, bueno, gero ondo atatzen erso ze premitxo txomate, jauzi alikoa. Hain problema da, gazte jentia ez da etortzen. Gaudian juergan, eta ondio batzuk juergan nahi dira, así que harek ez dugu aztik bakaio prestatzeko. Bueno, jarraixan, ez? Juergatik jarraixa bendia. Holo gotxe jauze. Izan dut barruan, denbora luzez itxoiten Esperantza puntuan, gordeta izan dut barruan, denbora luzez itxoiten Esperantza puntuan, gordeta izan dut barruan, denbora luzez itxoiten Jose, gaur lehengoko aldia, ez da? Bai. Eta zela urduritxasunak edo zer? Bai, urduri egon naiz eta, bueno. Zer dala eta animatu zeate gaur parte hartzera? Kuadrilarekin, esan dugu, gustatzen zait sukaldaria egitea, animatu egin naiz eta, a ber, nola... A ber, zela ateatzen da, hori da. Zunun zaude, eta nimen nago Gelantan ni bakarrik
egin barik, gitarrak ez du egiten soinurik, aurrean paper zuri bat, berriz ere zuri buruz idazteko, zuan gizurrunetik, ardura barik, nizakin gabe hemen zer duzunik, hain bizita hain gurbe. Nire raietatik minik gabe ies egin, bizauri bizi, bilore. Bueno, hemen daude gure Bakailao lehiaketako irabazliak, ze sentsazio, posa, ze... Oso posa, oso. Bai, espero zinuten edo? Ez. Zuen, lehengoko aldisa eta irabazle. Irabazlea. Baina, Horrengo urtean berriz edo? bai. Bai, horrengo urtean berriz irabazteko asmoakin. Bai, beti. Hori da. Zorionak! Kaixo, gaur Bergarako erraldoien konpartzaren 25. urteurrena dela eta etorri da Txantrea, Nabarkles eta Solsonako erraldoien konpartzak eta guztiak batera egongo dira hemen Bergaran eta nik hori dela eta hartuko dut erraldoi bat eta dantza pixka bat egingo dut, bale? Orduan, etorri nerekin eta goazen disfrutatzea. Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau! Erraldoiak dantzan daude, ilikiak jotzen, guazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Zelan gaur urduritxasunak, posa ze sentimentu? Posa ondisa, urduri puntu hori bai, azkenean aurkezten zarenean beti daukazu puntu hori, baina ja hori be dominatze oso, eta oso posi. Zela katalanen eta bestien ongi etorrixa? Bueno, ontxe ja bidian datoz, ontxe minutu pare baten ja salduko die kalego izan, da Naparrape ja bekaldeti datoz, eta 5-10 minutuan danak ukiko itxu plazan. Normalian kanpotik talde bakarra etortzen da, baina aurten biek talde etorriko die kanpotik, eta, bueno, ontxe udaletxean ongi etorri itxo bat ukiko dabe, eta gero talde bakoitza aurkeztuko plazan, da bakoitza bere dantzatxu egingo dago. Ikusi dezu euran erraldoiak eta zein izango zein ondala politxena Bergarakoak edo kompetentzia handisa do edo? Kompetentzia handisa do, isa Bergarakoak oso politxa diela, baina bai katalanak ekartzen da erraldoi batzuk ez diela los más comunes, eta gizu die oso ezberdinak. Orduan jendiai horrek atenzinua deitxukotza. Die oso erraldoi basirikatzen ibiltzen dienak, baina sudurra, ez da, tripiakin, ez da gizer oso ezberdinak. batekin eta ea ze esaten digu nola izan da Bergarara iritsiera eta guzti hau.
Estamos muy contentos de venir hoy a Bergara, hace mucho ya tiempo. Bergarara etortzearekin oso pozik gaude. Aspaldi genuen etortzeko data gordeta. Bergarako konpartxerekin egin digu alkateak ongietorria eta kalejira txiki bat egin dugu Nanklarezeko konpartxerekin eta beste batzuekin ere bai. Erraldoiekin dantza bat egin dugu eta arratsaldean kalejira egingo dugu konpartxa guztiekin batera. Txantreakoak Euskal Herri mailan guretako oso garrantzitsua die eta orduan horregaitzik importante. Pues la verdad es que nos han recibido súper bien, llegamos ayer por la noche, ya pudimos disfrutar un poco de vuestras Giro fiestas. oso ona dago, herri kultura arnasten da. Jende mordoa zegoen gaur hemen erraldoiekin festan. Oso pozik gaude. Arratsaldea ere oso polita izatea espero dugu eta gozatzen jarraituko dugu. Bergarako lehengoko eguna ez, ezen plazan, zela izan da gaurko eguna? Joder, betxu zela izan da. Urteroko azkeneko urtietan bezala ez, azkenian jende pila kanpoan geratu da. Zezen plazia berriz txiki geratu da. Ezileik zezen plazia jendia batzuk nik hemendik barkamena eskatzen dugu, baina ezin dugu, ez daukuz leku fizikoi zezen plazia handutxeko jartzeko. Arrasaten handutxeko jartzen dugu, 300 leku gehiago dauka, baina hemen ez da kabitzen. Orduan, 1200 dana saldu die, biharko dana salduta dago, orduan hoxe dago. Hoxe da dagona, eta gu oso gustora, ambientia kristona egon da, ikuskizuna oso ondo irten da, eta gustora, gu disfruta dutzen dagoenekin, horratik gara hemen. Gaurkoa exhibizioa izan da, Bixarja txapelketa dakazue, ze aurre ikusten duzu txapelketako? Hombre, nik ikusten dut, jendia oitxuta dagoenerako Bergaran, oso nivel altuko txapelketa goten dela bihar animalizia pixka txikixeko izango diezatik, ez dago oin, pandemia pasau zen, orduan animalia asko kendu behar izan zen, eta orduan animalia hundirik ez dago oin, baina animali txikitsuak izango die, jendia oitxuta dagoenerako, baina nik uste dut oso ambiente dena eta mutikileak oso ondo preparatuta dara, rekortariak, eta orduan nik uste dut, ikusikola ikuskizuna oso politxa, animalizekin albaldi maberak, orduan beti gauza politx gehiago itxeitxue. Orduan, nik uste dut biharko izango dela, disfrutatzeko egun bape bai. Bale, hemen daka aurrekorteko irabazlia ez, gaur zela ibilitzeate? Bueno, nik uste dut ondo ez, politxa izen dela, ondo urten dagoela ez, orduan behintzat disfrutau dugu behintzak eta ikusi dugu behintzat jentia bai disfrutau dauela, orduan posik, eta batezbe posikaz, jentiak ondo pasau dauelako eta posik elditzu dara. Ikusi dugu komedixa partia Monja mozorrauta ebai gero motorrian atea zehala, zela izan da hori pentsau dezuela? Monjan asunto hori, oin izen dela ez, papan hori elekzinua ero hori, eta danok batera bildutak ingu zenian pentsako gauen, eta ondo urten da, uste dugu, hasi que politxe izen dela, eta kuatzan inguruan, zesan, ez? Bastante show, nire lengo handixa, oier beste urte batzutan indakua, eta venga, baietz esanez, eta ni pixkat kakasbet eta, orduan, bintzat indou, ondo pasau dugu, ez da egon gauza handirik, ez da egon desgraziarik, orduan aurrengo arte. Bixar badakazu etxapelketia, ze espero duzu Bixarko egunain? Dala mungau, hori behintzat, lehenko urtean moruan dala mungau, eta alde urteten dan, eta bestela ez bada urteten alde, lagunei zoriondu eta eurekin gero juerga pixka bota, ez? Gaur euki dugu exhibizio txiki bat edo, Euskal Herriko rekortadoriak taldia etorriga, eta sortzi lagun debagoionekuak eta bizkaiko bat bebai, eta hori jendia divertitzeko, alde batetik parte tekniko edo artistiko bat, eta gero bigarrena komiko moduan jendia pixka barra egiteko bai. Monja jantzitza eta atea zeate, hori zeba? Hori da parodia bat zan, Aitzasantu aukeratu bizala, eta beti emon bijako joku bat hori jendia divertitzeko, baina oso ondo egon da. Jendia oso ondo ez, azkenian herrixan
sold out mokoa, sarrera dana gastatzea oso ona, ikusten dalako benetan jentiak ondo hartzen dabela zezen plazia, gustatzen gakola eta hau mantendu beharko gauza dela. Hemen harrapo diazue eskalatzen, gaur hemen Bergaran Mokoloblok topagunea dugu, 20 pertsona inguru egongo dira hemen Bergarako kaleak eskalatzen, beraz goazen giro oso ona egongo da eta beraz utzi aje kontuak alde batera eta goazen eskalatzera. Bueno, hemen dakau antolatzaileetako bat, nola izan da udana antolatzea? Bueno, ja aurten laugarren aldiz itzen dugu, eta beste urte tamaino erreza. Aurten indoguna berez izan da, Palestinako Climb for Palestine hor indogu erekin kontaktau dugu eta iniziatiba horrekin, eta hemen behin dugu gure aportazioa nahi dugu inda. Beti izaten da, berdin, izen ematia dago ja zabali pare bat azte lehenago gola, eta gero dago baten bat igual ultima hora etortzen dana eta hori, baina hori, beti 20 pertsona inguru. Disfruta lo lento, no hay nada que perder, cantando este hit no te puedo atender. Ese torri ni gana, yo no quiero jarana, porque no me concentro, me cortaste las alas, no estuviste en las buenas, tampoco en las malas, pero en todo este tiempo aumentaron mis ganas. Beti sare, ta ondo gare, sabe que estoy bien seguro, insoto alde, tas basare, no me vale. Gero ez etorri gugana hemen dikale. Mugitu zaitxe poliki, dantzatu xoa gurekin, ez baldin bada soto alden. Emote xara baino saioa, danak bastante errezin dabe, baina komplikada joan hori, Apolok ensaiak. Gero hori jeitxieria ere... Pizka bihur garritxa, agautzi salto inbiarra, baina... Zela zozte? Gaur nahiko motibota, baina urduri bai gare. Azkenian jende mordua dago ikusten eta adibidez plazako eso konprobauta eta hau adibidez erresa da, baina urduritxasunak ez da papela ontzen egisa zen da. Pixkat parte hartu prestaketa, baina gutxi eta egon ginen aurreko batean laguntzen pixkat ikusten blokiak eta zela antolatuta. Eta gero gure kabuz prestaketa bebiligarroko dromoan hemen Bergaran aldo nahi itxen gero onako preste goteko. Beti sare, ta ondo gare, sabe que estoy bien seguro, insoto alde, tas basare, no me vale, gero ez etorri gugana hemen dikale. Beti sare, sabes que estoy bien seguro, insoto alde, tas basare, no me vale. Oso politxa prestatzegak. Ze azkenian da, eskalada, oso kirol politxara, hori fomentatzea Euskal Herri mailan, hori asko gustatzegak. Eta ikustea herrixan zelako giroa sortzen dabe, nolako ikustaldixak, Bete da plazia, bete da aukalia ere, zela... Guzti urtean jente gehiago etortzen dela ikustera, behintzat beste zehose da, egunez, kontzertutatik aparte. En las buenas, tampoco en las malas, pero en todo este tiempo aumentaron mis ganas. Beti sare, ta ondo gare, sabe que estoy bien seguro, insoto alde, tas basare, no me vale. Gero ez etorri gugana hemen dikale. Mugitu zaitxe poliki. Neska pila bat aurtengoan, hori positibo. Aber lortzen dugun neskak eta mutilak elkarrekin parte hartzia. Ze nahi gabe beti mutilak alde baten, neskak bestaldia, baina elkarri anima neskei. Disfrutau eta listo, jende pila dago. Ikusten hori ez nuen espero, hor pixkate apura ematen du, pixkat sensazion. Humore ona zuria. Soto al estar de acá, no
nos juntamos los cuatro y lo volvemos a hacer. Muz baltsa prestatze hortan, nolakoa gehiago zizue? Indago indala ordu berdi baltzea, osak imagina. Hartu ditugu lauroskia eta beten lotin ditugu premertian. Ze baltza uste dezue iritsiko dela eta zein ez? Guri aiaukoa, besteanak ez. Gaurkoan, ez zara animatu baltsa jaitxierara? Ez. Horrek urte baina hor gutxio dago eta harritxak eta kentzeko edo baina, kuadrikako dira ez da,
hasi dira desperri gauta, así que, a ber, danak heltzen dira batean. Baltsa jaitxiera jarraitzen, pasa ditugu dagoeneko lehenengo zubia eta bigarrenean gaude, eta hementxe dabiltz. Batzuk, jarraitzen dute aurrera, beste batzuk bidean geratu dira, eta igeri ere ikusten dugu bat edo beste. Zerako bizimoduen Uekero eta luzia hauek Zoratuen ginon Egunekero eta laburra hauek Zeran, norak, noiz Nundik etorko direk Kaixo, gaur hemen gertutik jarraitzen ari zarete, ezta? Primeran ikusten amendi gainera. Zer moduz ikusi dituzu kuadrillak? Ba, primeran, betzak kriston imaginazioa aukela, mozorretzerako orduan, eta batez behor Bergarako sardinak pasau dienak, eta oso ausartak hemen sartzeko errekauntan. Gorputze, zatitzute, olatu edo biharrak eraginte, begize korritzute, keien edo bezalak zititute, zelan, nora, noiz, nundik etorko dire, olatu gago ezin, nundik etorko dire, olatu gago ezin. Zer moduz joan da? Pixkatxo eski eskarpinetan juna ez da, danetak egon da, barriak, baitza mina, eta, azkenian irabaztera torriga eta ber irabazten dugun. Beste zortzi ordu infernuen Lehenengoa, hasieran agobiauta, eta gero ja lagadoste hor balsa montatzen. Eta ja como una reina, baina bestela, kabino gainera. Konta zen manga, así que... Orduan agian, baltsa gainean, baina denbora gehiago pasa duzu igerian. Bai. Hala ere esperientzia errepikatzeko modukoa? Bai, baina guan espinillerekin eta danakin. Estrategia torri. Espero ginoana baino beto azkenian ez eukon esperantza handirik, baina azkenian ondo. Bai, urgutxitzegoa, baina bueno. Horda latan eskak honek disfrazak? Ez dakigu oso ondo. Alfombria ekin eginuan, eta... Alfombria barka, nahi barkua, alfombria izateko. Elegante zozt, elegante. Kostau jako, nik uste dut ez da azkenak helduan, baina asko kostau jako. Nik uste dut balsa onditxa, baina, claro, urgu txiki, ezin zen juna horrela, akantza-akantzeina. Pasau ondo. Ja, ez dakit, bajau gabeintzat. Iritsi zarete eta esan duzue bidean batzuk ere aurreratu dituzuela. Bai, posi gare, alde horretatik posi gare. Nora, noiz. Bete gabeko asmoz gainezka dauzkat Ta bestionen letra paper zati batean Ez dut oroimen honik neuronen mesedean Ez naiz mozkortuko astelenetan Ez da zaila bizia ustea Nik errezuzten dut beti Ibuprofenozko goizetan Egiten nauzunean, arren ez hartu txarrera Arreta aurpegia zu badut etxean Ez dut oroimen honik,
esan aldizut jada ez naiz mozkortuko baseatetan. Ez da zaila bizia ustea, ikerrezuten dut beti. Ibuprofenozko goizetan, badakit ez naizela, espero zenuen ura, argiak piztean galtzen dut txarma. Ez naiz horren altua, ez naiz horren agala, ez naiz zurekin esnatuko dena. Txapeldiga Bergarako kuadrilla jokoetan 15. edizio honetan LSR horrek. Bueno, disfrutatu zuen saria, beste guztiak ere divertitu, gaupratu arratzalde hemen izango gara. Burning out slow, misery was a place that I call home. Wanna leave this all behind me. How long will I walk alone? Then I see you walk in the room. I see so clear, this is destiny. Can you hear my heartbeat go boom? Bueno, mutilak, zela dijua kuadrilla eguna. Earki. Oso ondo. Ezen plazan ibiliga bero eta hori earki. Ibiliziate zezenetan. Bueno, beira. Eta gaurko zehazmo? Gaurko juerga pixkat. Gauian juerga pixkat. Dano, juerga. Bihar klasia daukat, baina... Pixar klase. Bihar klase. Berdin dio, Bai. Zelan, jaixak zela dijuaz? Goxo. Oso ondo. Gazteriz, ja, Bergarako gazteriz. Bai. Honein, bale, butia. Everything flipped, guess I'll give in. It's not like me to be a hopeless romantic. Wanna walk towards you and forget the world, baby, let's be alone. Cause when I see you walk in the room, it's all so clear, you were made for me. Can you hear my heartbeat go boom? You dry these tears, now you're all I see. Never have I ever loved this much. I'm never going. Bueno, hemen sukaldari xakin, zelan hau dana preparatzia? Hemen txasige 11 terditan, eta oantxe 3 terdikola izango da bukatzen. Zike lau ordu bila parrian. Zenbat lagunentzat jatekua? 500 inguru. 280 hola dia, eta bai, 500 bat inguru. Ondo, hemen bero handixa etxeu, Eta usaina ere... Bastante hobeto, porque lehengo urten, igual intzitun 35 gradu dara ziera bezala, gaur hasik aldearren ibilika gaur. Keia eharrakazu hemen, Baina pinta ederra, Gauko nintzen jaten hemen bazkal. Inditugu oiaskua aurrena, oiaskua parrian, eta bain kostikak nahi naiz. Ondo, amietafua dakazue. Garri, hemen beti. Ondo, ba disfrutau. Garki ba. Ale, zeukere jane. Now I'm never going back to how it was to right. I never thought this could be so real. No, never have I ever. Oh, I never thought I could love this much. Now I'm never going back to how it was to right. I never thought this could be. Bueno, hemengoz gure lagun Iñaki, Garagunekua, zelan Iñaki, bazkarixa ederra? Bai, entzalada azterko, bazkaltzeko, ondo. Zela zidia jaixak Iñaki?
Ederra, asko gustatzen zaineri jaiak eta janari popularrak eta horrelako gauza. Parranda kristona. Parrakak eta horrelako gauza guztia. Que bien, ondo dijuaz jaiak. Bai, oso ondo, bikain. Hemen da nire lagun handi bat, Julian, Elme, Ribas, Ramon. Danak batea, be bazkaltze. Hemen denok bazkaltze. Ondo, Iñaki. I was so low, burning out slow. Misery was a place that I call home. Bueno, amen, DJ Buldaka! Apa! Zeta ba Bergaratik? Ba bueno, hau ja, ba igual ja 30 urte etortzen nabilela ja, ona. Ni nahiago nuen plazan izatea, baina bueno, azkenean zeurtatsunagatikan, azkenean karpan ere, ikusi ze giroa dagoen. Kriston ambientia, amen musika, dantza eta dana, Bai, horretik. Batez ere horregatik etortzen naiz Bergarara. Naiz da Bergarako ez izan, beti ja ekisakin jarritako data da. Gaur parranda ala. Bueno, aguantatzen duen arte. Ondo. Bai. Ondo disfruta. Eta ikusi goiena, Ikusi goiena. Everything flipped, guess I'll give in. It's not like me to be a hopeless romantic. Zer moduz doia herri Baskarixan eska! Da ze plan dago gaur atzaldian, a ber, ze plan dago? A tope Bergarako jaixetan, hementxe, herri Baskarixan! Hemen aur parkian, puzgarrixekin da bizaurrak eta guri ere gogua sartu zaku. Orduan etorri gurekin galdera batzuken gaudeu eta. Torri! Apa mutilak, zelan puzgarrixak? Ondo. Ondo? Jolasten? Bai. Zen bihar da hemen jolazian ba? Sartu pelotia aruan. A ver, proba, a ver. Toma! Ondo. Zelan jaixak? Ondo. Gustora? Bai. Zer da gehixen gustatu zatzuena jaixetatik? Barrakak. Zezenak. Barrakak eta zezenak, bai. Barrakak zein? Superrana. Eta zuei zezenetatik zer? Bigantxa. Harrapatzen jendiei. Bueno, zelan jundia jaixa, ja azken eguna? Bueno, lasai, ez da azkenean alabak disfrutatzeko eta bagu lasai. Egunez disfrutau eta gauen etxe. Azkenen bera disfrutau dugu eta gu posik. Gaur puzgarrixak tokatzeia orduan, Bai, nahi dagoen ibili eta ondo pasatzen dugun azkenean. Berua handixa, zike animo asko. Bero gehixegi, momentu bat, etxea eta gero atzaldeako geizten den. Bueno, mutilak zelan gaur
puzgarrixetan? Ondo. Gustora? Bai, gustora. Montatu zeate hemen, ala? Bai. Eta jauzi zeate? Bai. Baina gustau zatzue? Bai. Zer da, zaila horra aguantatzia? Bai. Zer da, esplikau zer dan enbiar dana horti? Oso bueltak eta saiatu ez jauzten. Eta txirristetxeo? Eske bai. Eske oso askardoia. Oso askardoia eta orduan jauz itxaso. Bueno, zelan gaur puzgarrixetan? Ondo. Ondo pasatzen? Bai. Zein da gehien gustau zatzuen puzgarrixa? Zein da, bera, saldu pixka? Itzen da bena eta borobil bat eta itzen da hueltak eta jausten basa zuberatzea kanpuan eta gero dare 3 aldiz montatzeko. Eta jauzi zeate hor? Bai. Baina aguantau dezue asko? Bueno, pixka. Puzgarrixak eta ze geixo tokatzen da azken eguna? Bueno, gaur azkenengo eguna ja esaten da moduan azkenengo koletazua dira eta gaur aprobetxoko goixian giro hona itxen da gala eta puzgarrixenetan ibiltzeko busket eta azaldian igual giro hona itxen da gala aprobetxoko ja igual kostaldera o playera juteko ja igual dixauna dagoela ja barrakak eta ja lepo gare eta... Baina otxo bat hartzea ze bero honekin? Bai, izan da kriston bero itxen dago eta nik uste dut umia peskartuko gala, zoze diferentia ja. Zela dijoaz jaixakua? Oso ondo. Bai, gaur puzgarrixetan zelan? Ondo. Ondo pasatzen? Bai. Berua handixa ere. Gaur berua, Maialen. Hemen puzgarrixetan ibilizea? Bai. Eta zein gustau zatzu geixen? Agua. Bola borobilak dakana? Bai. Zer da geixen gustau zatzuena jaixetatik? Barraketan ibiltzea. Barrakak, eta zuri? Neri be bai. Zelan neska gaurko eguna? Ondo. Ondo zabizte pasatzen? Bai. Probau dezue baten bat? Bai. Eta? Zein? Hori eta hori. Hemen ondo? Bai. Saltoka? Bai. Oroitzen naiz lehen txikitan. Gara, amaika zaiakeraren bueltan, hasi da konpartxa, igaduraren ostean. Bilakatu ginen ondartza, Tatena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz, zuetani. Herri kirolak ikusi biharrenian hemen itzaletan zelan? Ondo, beruakin baina ondo. Piskat ikusten ja, piskat nekatuta jarritza. Bueno, gaur gaina beruakin eta kotxegoak pena pizkaten muten da, baina gustora. Baina tartian badago, bergararra ero zintxukoa dana eta... Bai, zuaz piazoi. Gustora. Bai, animatzen. Hori da. Geixen bat bera. Zendabiltzata, maite zaitut, hori soberan dakizuzu. Artu gure trainera, eskura takagu bandera. Gualdetik, iparaldera, mendimak galetik. Amen. Ostra, horrek bai, sasoia. Hori bai, sasoia, hori. Horrek bai, sasoia ederra. Mendimak galetik, kostaldera. Eskuak hartuta, orain amaikagata. Zeinen alde etxen dezu gaztiak, zarrak? Ale txikonen alde. Ale txikon da piurri gaztia. Horren alde, bai. Zu eze animatzen ala hor moztutzea? Ez. Nik ikuste bakarrik. Ez, nik ez da kompetitiboa da, ikusteko da bakarrik. Zeu falta zea sartzeko? Ez. Gu begiratzeko bena ikua. Zeintzuko beto? Ez indik ezan. Bata naitxa bestiena etxitxa. Aiba! Bueno, baina animatzen bai, ez? Bai. Irekitako zauriak, borbain bihurtu dira, lotuta eko. Bueno, zelan ikusi dezue jendian ongi etorrixat, hau ambientazua?
Ondo. Hasieran jende gutxi etorriko zala ematezun, baina bueno, azkenen animatua. Danak itzalen jarria, bero asko diteo, baina bueno, jendia gertu batzea animatua eta guztua. Ondo animatu dugu eta... Zuek zela ibilitzeate gustora gehau zeate? Ederra da kasu ezuek zazoia hau dana etxeko, Bai, egitea esan guztu ibilega, ez teu lan askoikin, baina bai, itzalen jarri dugu, eta zondo. Altzaude zue pixo handixa, Bai, azkenen ohituta gauden, no? Horta dedikatzea eta... Beruak ere ez teu laguntzen, ez? Ez, batez, normalen gaina indarra txupauta dan egiteu, baina bueno. Zuek Bergarako jaixetan egongo zinaten, ez? Ba ez. Oiz ez? Ni bate. Sekula nahi zela egon. Paulo izango zan, igual, txikitan, hemengoa. Ondo. Ba, berzela juten dan. Bai. Eskerrik asko. Bueno, gaur hemen herri kirolak zelan ikusi zeate gaurkoan? Ondo, haseratik kortetan da pixkat deskuidatu gea, beroa de alako itezun da itxiteu bi hiru korte atzea gehatu gea, eta geho zaharrak ikustean ez motor hobea aukeu, eta pixkana lortu dugu aurreitea, baina oantxe eruitzeko denun asko falta. Eta egurrian zela? Egurrak, bueno, etzien txartxarrak, baina beroa jotzezu justu buruti bera jotzeziun, da, bueno, aste burunde Bartzelonan ebita nau mozten, da espalziontan bero asko... Nire horrik ikusten dugu batzuk da bizela kotxiak zueze animatzen ala horta. Ez diate proposatu dugu, baina, bueno, jake beak esperientziak han lehen dehin da, eta beha utziko iun. Bazpare, beste lan kemat igual moztuko duta. Esan ez esan baina berriz egingo nuke. Zelan ikusten dezue katu eman aldixa? Posik, oso gustora, eta keizpetan gainera, hemen dago merugekin, ezilik egeixa goin, Gaur gaina zeuen eguna, ez? Ba, hori da. Gero, bazkarira eta guzti? Ez, bazkaixa itxien inbio, ez dugu guk adinik oin, amendik aurrera jarraitzeko hortan. Bueno, azken eguna jaixetakoa, eta zelako ondo hemen, kantu eman aldixan, ez da? Oso politxa da. Kantu politxa. Eta ambientia, gainera, hemen inguruan, garen bezala, nahiko ondo gare, osea, que posten gara. Ba, disfruta hau egunaz. Oso ondo, venga, zugik ere bai. Zerkazko. Agur, gero arte. Kaixo, zelan dijua ba? Jaixako oso ondo. Leku ona, seguru zezuek, vamos, behiago ambientazua batzuk dantzan. Obi ez dago.
keizpetan eta... Hauek ere hemen gustora, ez? Oso gustora. Abesti politxak, ez? Bai, bueno, igual pizka lentua guretako. Lentua. Gau martxa gehiago. Baina, bueno, ondo dago. Gustora orduan. Bai, hemen gade. Gero hori do, bazkaixa eta guzti, animatu altzeate. Etxian bazkatuko. Formalak, etxian. Eta gero atzaldian buelta bat bai edo? Bai. Gora joten ikustera. Eta bestia bebai. Puro relajo gaur. Gaur kontzertu oso onak, Bai, guretako bai. Gaztiendako igual ez, baina bueno. Bai betzat, giro ona egongo da. Oso ondo, disfrutau. Berdin zuen. Goizeko euri hartzia, atzerkia igabe. Bueno, zelan gaurko eguna? Earki. Barrakatan ibili naiz, biloakin, diru pila gazta du, eta oin, trikitilaixek entzuten hemen, fenomeno. Hemen abesti politxak, ez? Eta honek ezaune ditut. Eta oso ondo, eta gero hor kanpun bazkalduko bokailu batein, da atzaldian, prezustua ikustea. Hombre, gero puro relajo. Puro relajo, ez dakit, afaixe luzetu itxezako guri, eta igual hanka ingo jo, baina, bueno. Bueno, baina ikusiko dezu Vitoria Natxon igoeria edo? Igual bai. Baina guten gara faltzera eta gu, ja, adinez aurrera goi ez da, kostou itxezako gero mugitzi, baina gustatzen zat. Bueno, giro ederra dakazu hemendikan, Bai, beru asko, ondisa, baina erra. Baina egualdi ona, disfrutau beharko. Paskutan boste unetan olakua, ez dut uste bestetan egin dunik. Haupa, Pentekostia! Bale, haupa. Bueno, zelan jaixak, neskak? Ondo. Bai, ondo. Ze gustau zatzue geixen, barrakak... Bai. Geixo? Vitoria Natxo. Gero ikusiko dezue Vitoria Natxo igoeria. Gaur gabien da. Gaur gabaz. Eta gero ere kontzertu bado. Jungo zeate puro relajo ezagutzen dezue. Bai. Dantza batzuk etxea. Bai. Eta oain, hemen abesti politxak edo moteleixak. Model. Normal. Baina gaur azken eguna aprobetxatu beharko da, ez, neska? Bai. Ondo pasauko dezue gaur ere? Bai. Asko. Bai. Zer, lehen ederra dantzak, Oso ederrak, dantzak oso, musikia oso ona. Ezate, hemendikan dantzan ibili zeate, ez? Bai, bueno, nire aizta ibili da emakume batekin, bai, emakumeak adierazi dozko berak musiki asko maite duela, bizitasuna handixa mote jaola, eta orduan, pentsa du, eman inbia jau aukera hori, berantzako oso ederra dalako. Eta, guri berantza gustatzen jaku, eta orduan, ondo. Bueno, gaur giro politxa hemen Bergaratik, ez da? Bai, oso giro politxa, bai. Azken eguna. Eta dantza itxeko, agian bero egi, baina, bestela, giro ederra, bai. Bueno, oain bai, jubilatuen eguna da, begira hemen, beurak. A ber, saluda butillak! Eta oain bai, bazkarira guaz, eta ea zer kontatzen diguten, ea bazkaria nora doan, eta gero dantza pixka bat egingo dugu. Zelandua eguna? Ondo, oso ondo. Goizian egon geha Irala kalean, horre onde Lustonda nahi errebak, izugarrezko musika ederra egon da.
txalo asko jasoitue, baina dantza gutxi egin dugu. Bueno, guain jende asko bildu zeate hemen bazkaltzen, ezta? Bai, hemen urterokoa, hau gehiago garaztikoa, urteroko jendia bildu geha, eta bueno, urteroko hau ja oiko bazkaria bihurtu da, jubilatuentzako, eta bueno, beste barik. Bazkaria ondo dago, prezioare bere neurrin dago. Ze jandezue momentuz? Langostino janditugu, orain konsumea dator. Jo, nivela? Bai, ondo. Eta 25 euroan, ondo, oso. Hor ez dago kejaik. Ondo, eta bazkalduta gero ze dantza batzuk edo? Bai, jendia pixka berotzen da, dantza itxegore laguna behar ditugu, eta bueno, denon artean zerbait urtengo da. Bueno, nekane, zelan dua eguna? Ondo, egualdixa oso ederra, eta Paskoak ondo doi azte. Gustora bazkaltzen? Bai. Esan digute momentuz langostinuak jandezuela, ederrak? Bai. Gozuak. Eta geroako ze asmo dakazue ba? Gero ikustera hori da puro relajo. Ui, puro relajo! Hor bai, dantza batzuk, Hori da. Baina hemen bazkalduta gero ere botako dezue dantzaldi batzuk, Seguro baiet. Bai, dantza pizkaten gau, bai. Eta zer urtero etortzen zeate ona, edo? Lelengoko aldixa? Bai. Bazuria? Ni etorri nahi. Lelengokua, eta zelan gustora? Bai, ondo. Lehen kantu eman aldixan eta gustora? Oso gustora. Bueno, Jesusa, zelan bazkarixa? Oixa, zingat adukun goziak oinartekoak oso ondo. Goze handixa? Ekarri, no, irura dira eta gabizu bai. Zelan jaixak, zela jundia? Mundialmente, gu ondo juteko bimuletakin pentsau gaztia zela jungo zien. Eta gaurko eguna zuen eguna da, ez? Bai. Goiz-goizetikan kalian? Bueno, pixka bai, berotxa zauan da, baina bai. Kantu eman aldixan egon zeate? Kantu eman aldixan, konzertu banda mai baina bestela ez. Eta gero, puro relajo? Ez dakit, kantzatzez para izgungu naiz, baina kantzatzen ba naiz ez. Zelan eguna? Oinarte ondo doia, gero ikusiko. Bueno, gerokoak ez, gero dantza pixkat, kantau, Bueno, belauna izurreuta daukat, Ala ere zehose bai? Bai. Zelan jaixak, zela jundia honek bost eguna? Ondo. Gustora? Bai. Indezue parrandia? Gutxi, ia enaik eusabetak. Gero amendi bazkaldu eta... Eta etxea siesta? Bueno, hor poligonoa paraba dinguta. Eta bazkaixa zela langostinuak? Unak. Bai. A ber, gero postrea jatze zeaten? Espero baiet. Ensayado lo que te diría si nos encontramos y no hemos quedado, que esto que tenemos es oro sagrado y si lo muerdes se queda marcado y ya sabremos qué hacer. Si pinta mal, si no sale bien, dale ver que somos expertas en caer de pie. Bandera, pero por la duda si se acercan acelera, tan lejos del mar, tan cerquita la sirena. Rozando el cielo, pero los pies en la tierra. Si la cosa está picante, vamos a echarle más cayena. Vamos a echarle más cayena. Todos los puentes detrás de mí. Es mucho más cobarde escapar de quedarse respirando aquí, mirando
no pares de acelerar. Sé que hemos hecho que nos sigue la matera, pero con las dudas si se acercan acelera. Tan lejos del mar, tan cerquita la sirena, ya rozando el cielo pero los pies en Vergara. Si la cosa está picante vamos a echarle más cayena. Vamos a echarle más cayena. Gabón familia, somos tremenda jauría, venimos desde Madrid, es que ricasco por estar esta noche con nosotras, venimos a perrear y a darlo todo en esta noche, arriba las que luchan y arriba nosotras. Bueno, eta orain bai iritsi da amaiera Pentekostei bukaera eman behar diegu, oraingoan bai 5 egunez ibili gara hemen Bergaran eta oso ondo joan dira parranda egun hauek, baina orain bai hurrengo urtera arte